Iñaki pertsona alaia jatorra zen, gertukoa zen Iñaki, eta bertso eskolako lagunak 10. urte hurrena ospatzerakoan egin zuten kantuak esaten zuen bezala, naiz eta muga zaratago jun, gailurrerik gailurrena jun, Iñaki beti gertu sentitzen dugu, eta gaurko egunean askoz gertuago sentitzen dugu. Horregatikan, nahiko genduke gaurko eguna berak biziko lukin bezala bizitzera. Hau da, Euskal Herriko txokonek eskaintzen digun parajetaz gozatuz, eta zuek danon artean ondo ibiliz, jator, elkarrekin izteginaz, adizkidetasun giro batean, alik eta egun, hobeto bena pasatera, edozein lehiatik urrun. Zeinatzeko txartzelean badaukazue larrialditarako telefono zenbaki babaz padare, eta bestela baserre, errespetau natura, zaindu gauzak, eta ondo pasa, beraz, nahi badezuea, poliki-poliki, behintzat presa detenak abiatu zaitezkete, bide gorritik gorduz, inimola. Venga, animo, taupa Iñaki! Estábamos apuntando. Tú. No hay ninguna rama.
Iepa. Ba. Cállate la puta. Opa, ando ahí, Sergio. Hombre. No, pues segura. Se ha oña pizca perada. Xavi, Xavi. Ma, papela. Venga. Ahora,